Gabon, Manuel. Eskerrik asko guri erantzuna emateagatik. Astigarreko aldizkariak ere kezka handiz edo ilusio handiz ere bai ikusi zaitugu herri mailan gauza asko egiten eta iruditzen zaigu personaje esanguratsu zarela bai herri mugimenduan, bai herritar bezala, herritar kuitunak eta danak. Eta pixka bat kontatzeko zuri ibilbidea nolako izan zen, elkartu gara hemen, zipotza elkarte ere famatu honetan. Manuel, noiz jaio zinen, zenbat urte dituzun momentu honetan? Pues, ni jaio nintzen, 89 urtean urtezarrian, eta amak esaten zian bezala jaio nintzen adarra jotzen, no? Saltzea atzailea. Gainean gabian, urte horretan etxean afari gabe giltu ziren, eta hori jaio zen Manuel, pues, bere edertasunarekin, kiston buru handiekin, 5 kiloekin, eta, bueno, hola izan zen. Apestegi etxea dago, Astigarrako muño. Bai, kontrolatzen zenuten, plaza, deko plaza. Tenda, jode. Hoi zezu nera amai, balkoitikan gainean 3 frente ematen zuen. Osea, bai plaza aldea, kale nagusia eta dena, bai Elizara eta Markez aldea, eta bai begaldea. Orduan, segun ze ordutan egoten zen alde batean, bestian. Zaro horretan ere, mugimenduan hasten zea, batetik besterak eta... Bai, hombre, txikiak ginen nian egia zen, mugimendu oso politia egoten zen. Astigarragan eta Santillo mendialdera, pasaldea, beti, erreria, futbolian, txapetan, Goikutxurriko txokoan, Santillo mendi, txabolak egiten, kriston mugimendu zegoen. Eta gero plaza bera, eta eskola bera, udaletxean zegoen. Eta nerabean? Pues nerabean, ni izango nuke gehien bat, futbola eta futbol. Bai. Bai, hori izan ja, ezke plazan egunero partida izaten da, 2-4 ordukoak. Bai. Osea, de repente nire amaren ahotza entzun arte, Manuel! Etxera! Paskantzera! Zure etxetik plazara. Bai, behitu. Zure etxea, aldapa elegante eta gero... Handitzen joaten zea Manuel, eta ikasketan nola jarraitu zenitun Astigarrakoak plazakoa bukatuta gero, zer egin zenuen? Bai, pues, ni 13 urteekin bukatu nun ja, orduan 8. maila, EGB-koa ditzen zana, eta hortikan Hernanira, epora jo nintzen, eta horazi nintzen, lehenengo urtea izaten zen amankomuna, mekanika, delineazioa eta elektrizidadea, eta gero ja elektrizidadea ikasi nuen Hernanin, epor. Horre nintzen 3 urte, eta bukatu nuen ja ofizialia 16 urteekin. Eta, karo, etxean kriston beharra zegoen, eta ja 16 urteekin lanian hasi nintzen. Eta ikasketak horreaino eta herrira bueltatuta, Bai. Astigarragan, zegoen ordurako ja sortua edo sortu berri Astigarra elkartea, ezta? Bai. Zu hor, nola baiteko ze lotura izan dezun edo bizipena hori kontatu pixka bat, aber. Hoi da, no? Horre, nigo atzen naiz, 14 urteekin eta horiena, ordurako ja, bat zegoen Gaztedi elkartia. Gaztedi. Eta gu salseatzen hiltzen ginen hor. Eta Astigarren sortzaile batzuk hori biltzen zian. Eta orduan, baina horre ja sortu zen, holako, kulturen inguruan eta dena, euskaren inguruan eta dena, gogo bat, elkarte bat sortzeko, eta orduan, ni baino zaharrago zen jende bat, sortu zuten Astigar, eta gu, ja 15 urteekin, 15 urteekin, porque izan zen nire 35, eta gero 75 inguru, bai. Hor ja salseatzen, eta ni egia zen, salsero bat nintzen ez, ibiltzen nintzen Astigarrako nire adinako bezarrago zen jende bat, ja pixkat muturra sartzen eta, ikusten, Aste Santuan joten ginen kanpinetara, bide nintzen ere beste lagun batzuekin iparraldean, eta sortu zitzaidan ja gogo bat esanez, hemen badago zer egiterik, no? Eta ja, 16 urteekin hasi ginen gauzak antolatzen, mendibaterak, ni gehien bat kirol elkartean nengoen, eta hasi ginen antolatzen
pelota txapelketak, Bai, eta kriston... Frontoi sarrian, bai? Bai, Joatzen, Hor ere barkatu, Antxole, hizkuntza identitatea, ez? Bai. Ordura arte euskera baserritan hitz egiten zen, kalean bakar batzuk, hor nola hurbildu zinen zuk edo, nola sentitu zenuen beharra hori? Etxean euskera zenuten oinarri? Dena gazteleraz, eta gurasoak batzekiten, baina bere haien artean beldurragatikan, eta bueno, beldurra eta egia zen, netxean beldurra nahiko handia zen, nera etxona katalana, ni berez Astigarra ezagutzen ziaten katalan zemia bezala. Ba, izen guiti... Hori da, eta Aitona republikanoa zen, eta egia zen Aitona oso gaizki pasatu zen Astigarran, garai hartan, Franco garaian. Nera aita ere bai UGT-en zegoen, sindikatuan, eta beldurra zegoen. Eta ni goratzen naiz, que de repente, ostras, kalean zaude, ikusten duzu jendea euskaraz hitz egiten duela, eskolanta edena, karo, Francoen garaian, Eskola Nazionalan ere bai, ikusten genuen, gure irakasle etortzen zen, makilo bat egin, jo he venido aquí a domar a los vascos, no? Eta lako gauza, eta gero aukera sortu zen gau eskolarekin. Orduan Astigarran sortu zen gau eskola, eta haro hasi nintzen. Zango nitu, 16 urte, 15 batzen. Eta heli laburuekin eta hori dena, zan gure irakaslea. Eta, karo, euskara ikasten, mintza praktika, eta gero, pero irteretan ere bai goatzen naiz ni, zenbakiak beti izan dut kriston fijazioa, eta zenbakiak euskaraz, vamos, egiten ditun dela, ostia, gero hitz egin deputa pena, baina zenbakiak kontrolatzen ditun dela letxe, eta hola. Lehen aipatu duzu, Astigarre elkarteak egiten zituen ekintzak eta garai hartan genukan sesioak eta dana. Nola hasten da musika martxan? Astigarrekin da, adar bat bezala, edo zuek ere bultzatuta zuek taldea osatu da? Ez, hor Astigarre izan zuen kriston eraina. Hoi garbi dago, bat zegoen, txistulari taldea, Metobenekin, Peio, Charlie Atabalarekin, Urialde ere bai, Charlie txistularekin, Urialde Atabalekin, eta hori, egiten ziren, bai dantza taldean eta olentzero eta lako gauza eta edena, ikusten genuen, musika eta edena, eta horaz izan jende bat, gure papelo, beste batzuk hola, bere kabuz, hor elkartzen ginen, Astigarre elkartian, eta arratzaldero kriston lata ematen, bere saxofoiaekin, ez dakizten. Eta hola, hor sortu zen pixka bat, gogo bat, eta zergatik ez dugu osatzen txaranga bat, no? Orduan, beltza ere bai hor zegoen, orduan, bueno, eta ni izan nun, eta zein da falta den instrumentua. Iñaki Arzaiuz tromboiakin, beste saxofoia, bombardinoa. Pues ni bombardino ikasiko dut, ordu. Musika bazenekin? Kio ba. Hasi zinen, bombardino eta pentagrama batera? Zero, hori da. Egia zen, abistuta hori, bai baneukan, porque olentzeroekin, Gregorio etortzen zen Donostitikan, eta olentzeroekin eta dena, eta gustatzen ziren pila bat abestea eta hori. Baina berez, interpretazioa holaia, idearik ez, eta ni orduan batera zen nintzen. 17 urtekin hola, trintxerpea juten konserbatibora, zeratik hemen, goratzen naiz, lehenengo aktuazioa Astigarragan, izan zen, nire bombaren egin eta paper batian notak idatzita, do, re, mi, fa, sol, zeratik solfeo, orduan, apelo. Eta horrekin batera, musika eskola sortzen da, parean, edo lehenago da, o nola? Ni goatzen naiz, izango zen ez dakit, hola, 17-18, ni urte bete neraman solfeo ikasten, ni egongo nintzen egoera solfeo bigarren maila. Bombardino baita ere, batera ikasi nun solfeo eta bombardinoa. Ni bombardinoa hasi nintzen ikasten, solfeo 0. Nire kabuz hasi nintzen pixkat ikaste, eta gero orduan ja, ikusten zen, igual ondo legoke txiki aurrei eragustea, no? Eta nire uste dut hor
alma mater nolabait Beethoven izan zen. Eta hola egon ginen, urte batzuk. Ni behintzat Nikaragua joan baino lehen, 6-7 urte, holako zerbait. Eta hola sortu zen ere bai, nolabait, abesbatzaren kontuarena. Baina, musika eskola, zu klasek ematen zenituen aurrei? Bai. Nekina. Eta egia zen, baina bueno, ez zon besteik. Herrian ez zon besteik. Hola musikoa, Beethoven nolabait, Susana akordeonista, beltza... Formazio handiarekin jende gutxi, gabezi asko eta gogo asko. Orduan horrek ere egiten du, tandena egiten du, ezta? Hor erakusten da, ez zera izan behar master bat momentu batian ekarpen amateko, erakusteko gauza batzu eta dena. Garai hartan izaten ziren ez bakarrik musikan, baizik eta euskera mailan, beste jarduretan. Gaur egun titulitiza behar da denetarako. Garai hartan hori gabe martxan zegoen. Bai, ni uste dut, garai oso polita eta oso garrantzitua izan zala, bintzat aztigarraintzat. Porque ni uste dut hortikan sortu zen gaur egunean daukagun dena. Aiztondo abez batzak egingo ditu zenbat urte, 40 urte edo ez dakit zenbat, eta pentsa noiz sortu zen. Bai, zuek zer esan abadezu horrek? Laizter izango dira 50 urte, guain Laizter... Bueno, orduan, musikari ingurukoa, herri mailako jardura anitzoiekin lotua, sortzen zaizu kezka nazioarteko kooperante lanetan, lankidetzan aritzeko deia, edo nola sortzen zaizu kezka hori? Hor nire izan badago salto kualitatibo bat, eta da politika mailan ematen den dinamikak eta gauza desberdinak. Ordu nire batzen naiz, ja 18 urte nituen, eta Joseba akatzen dutenian, hostiaz, nirentzako kriston xok izan zen, Joseba eta bio bizi ginen, atezate. Eta orduan, hor konturatzen zea nolabait, hor inguruan ere bai, zelako tirabira sortu zientai dena, orduan ematen zaizu ere bai, pixka bat, politikoki bai, kokapen bat bilatzea. Orduan, ni horatzen naiz, nire aitak ere bai, lehenengo atuzkonetan nire aitak izan zida. Bueno, zu buskatu behar duzu herri batasuna, herri batasuna, zu UGT-koa zea, 6 esaten herri batasuna buskatu behar. Ni badakiz esaten dizuta, pues bale. Zu esaten baduzu, ni garbi nukan, orduan garai hartan HB-koan zala, erabaten dugu bestea. Eta ja, eske adina hortan ere bai, 8-9 urtekin, Josebaren pasata eta gero, sortu zanean hemengo lehenengo komite lokala, HB-koa, orduan nia hor nengoen zazeatzen. Bilera goikutxu horien, frontoi zarrean, ez dakizen, eta apenas neukanik, mazazpen sortu zuten. Jarraitzen zen, aztigarta dena, dinamika guzti hori dena, baina ikusen gorpusten nolabait, eta sortu zen zipotza, elkartea. Eta orduan ja zipotzarekin politikoak ere nire implikazio asko zaundiago izan zen. Orduan, horre etortzen da orduan, pixka bat, kokapen politiko horrekin nolabait, internazionalismoaren gaia, no? Askapena hartzen du hori da. Ez? Orduan, gu bagenek egun, 19 sandinistek irabazi zutela iraultza Nikaraguan eta dena, eta justu 88, nea nahi akotxan eta Josemi, bilok nolabait jazarpen poliziena eta egoera bai nahiko larria zen, eta ni urte horretan esan, bueno, aurtengo porra Nikaragua, no? Eta hori izan zen, Nikaragua jo nintzen eta dena, eta karo, hilabete batean egon da, ikusi nun, kriston aukera bat zegoela hor, lanian aritzeko. Eta hori genuen, zanien, hostiaz, ni eskola bat montatu nahi detenen. Hola, kotean eta Josemi zanien, jode, baina zaila da eta dena, nire 89 herrira bueltatu, bazkide izan nion tailerra utzi behar nula, kriston balditzetan eman nion ere erdila, kotxe baten milioi bat goatzen ez, horrekin ordaindu nitu nire gaztu guztian Nikaraguteko, eta hori nintzen 6 hilabete, Josimitakotan etorri arte,
enpresa, etxe, dirua, herramienta eta materia biltzen Nikaraguako eskola montatzeko. Eta hasiera batean nahi genuen aurrekin eskola montatu. Baina historia da, nola gudan zegoen Nikaraguan, elbarritu asko zeuden eta dena, eta eskatu ziguten albatzan elbarrituekin eskola montatu. Eta hola esan, eta hola sortu zen Eskuela eta Herman Lontzerna. Honek izena du proiektua. Gaur egun indarrean dago proiektu hori? Bai, proiektua jarraitzeu, 16 urte egingo ditu, eta orduan bertan ikasitako jendea jarraitzen die lanian, toki berean. Beste ikasten egon zian, beste ofizio batzuk egin zituzten, kide batzuk ziltzian, ez dakize, eretatik. Baina berez, honek bezala gero junginen garatzen, eta urtero beti jungea proiektu desberdina bultzatzen. Orduan beste herri batean Somoton haurrentzat zentro bat ireki genuen, emakumeentzat proiektu pila bat bultzatu ditugu, emakumeen etxe bat sortu genuen, emakume etxean esaten danean, handa, ez bakarri momentu batian sortzeko horren inguruan mugimendu bat eta egoerari buelta emateko, baizik eta nire haurdunduago den emakumea juten dira laguntza bila, zeratik komunitatetan eta mendialdean bizi emakumeak arazo dazkate haurdun izateko. Eta proiektu horiek ekonomikoki nola sostegaltzen dira? Hemendik dago diru laguntza estabilizatua, han nahiko autonomoak dira, hori hainbeste urte ondoren? Bai, gauza aldatu dira pixka bat, eta egia zen Euskal Herria planu hortan nahiko eskuzabala izan da kooperazio mailan eta nazioarteko laguntza bideratzeko eta orduan, baina gu 94 arte hola ibili ginen jendeen laguntzekin eta dena, hori urte batzuk. Egia zen, han ginen eskola etorri zian sueko batzuk, gustatu zaien proiektua, eta halako batian $30.000 eman zizkiguten proiektuakin jarraitzeko, eta laguntza hori kriston eragina izan zen eskolan jarraitzeko, porque egia zen ginen, baina gero egiten genuen lan batzuk, parkearen elektrifikazioa, kooperatiba batzuen riego sistema montatu, ez dakiz zer, lan batzuk, eta hortik atatzen genuen diruarekin, mantentzen genuen eskola. Eta hor sortu ziren ONG-ak eta movida guzti hori. Orduan nahiko bideratuta zegoen ere bai udaletxeetan, diputazioan eta... Ja, nolabaiteko diru bat ziurtatua zegoen. Guatuko zeate 0,6, aurrekontuen 0,6 laguntza, gutxinez horrein iztea, eta nire horazteri aztiarran bintzat ziratik beste gauza zen politikoki nola kokatuta ginen, beste gauza zen pastel horretatik zati balortza, baina egia zen azkeneko 25 urteetan esango nuken ni arazorik gabe. Astigarraga udalak egon du da laguntzen proiektu desberdinak. Baina duzun sensibilidadea, duzun entrega horrekin militante izatea Nikaraguan, baina Nikaraguatik etorri zinen zerbaitekin. Noiz etorri zinen Nikaraguatik buelta? Eta nola? Zinen etorri esku utzik, ez? Zerbaitek hori da. Justu lan hogeita maika... Hain kontuatu nahi nun dezi joan bai. Bai, ala da. Pues bueno, baitasuna alakoa da, eta bueno... Eta orduan han eskondu nintzen, 98an abenduan eta dena. Eta bueno, eskondu berria eta dena, baina claro, ginen, zero patatero egia zen, Astigarragako kuadrilla eta dena laguntza bidali zigun. Gero etorri ginen ongitorri oso polita egin genuen hemen zipotan batzen naiz. Baina etorri ginen, bitu, emaztia, eskondu berriak, Burgoseko neska baten bilete egin, eta ni etorri nintzen bizkaitar lagun baten bilete egin.
Orduan garai hartan posible zen halako gauzak egitea. Hasiera nahiko gogorra. Baina hasieratik ere, muturra saltu eta berriro saltzen, eta orduan berreskuratu abesbatzaren ensaiuak, zipotzaren dinamika, eta politika nola ez, eta familia sortzen. Familia sortzen, ez? Bai, ipatu duzu politikan. Itxon, familia sortu eta familia loratu zenuten. Dauzkazu, gaur egun bi nikaraguense, bi euskaldun nikaraguense, zer? Euskaldun petoa, baina egia zen, suerte izan duten askotan Nikaragua juteko, eta nagusia adibidez, Amerika osoa ezagutzen du, jarraitu du bere kabuz bidea odolean transmititu diozu. Bai. Eta txikia ere lehenengo bidaia 7 hilabetekin nintzen, eta nola emango zu Nikaraguara 7 hilabetekin. Txertoa bere nahi da, gaztetik kanarea jutea. Eta egia zan, bai, harremana mantendu dugu Nikaraguarekin, eta egia zan laguna familia gehien bat. Bereziki handaukagu, amaginarria bat dago, eta guentzako Nikaraguak ez duen garantzia daka gure bizitzan. Bai, nik politika aipatu duzun, etortzen zean Nikaraguatikan eta hori, aipatu duzun bezala, baina 95-tik 99 zinegotzia izaten zera udaletxean. Izan nintzen... Nola tiratu zitzaizun hori, bueno? Egia zen, lehenengo momentotikan, Astigarragan sartu nintzen komite lokalia. Eta urte hortan bertan ere, gero itzengo dugu, kaldereroak sortu ziren. Kezka nagusia zen, gu honera etortzeko eta dena, Astigarragan hasi ziren esaten. Aizue, otxoilaneko ditxiko zea, kaldereroak egin behar ditugu, eta nahi zuten nire laguntza nola behi izateko. Bai, gure kalkulen arabera, 92an hasieran hor egongo gara eta dena. Ordu izan zen etortzia, politikan sartu, lanian egin, familiaren historia, gehien bat familikoa, eta hori hasi ginen porque Ostaizka jaio zanean, Amanetxan ginen. Pisoak lortu alokairua, eta hor hasi ginen pixkat saltza guzti horretan, eta sortu zen aukera, 95an zinegotzia izateko. Eta ordurako ni negoen liberatua Ezker Abertzalean, Herri Batasunan konkretoki, komunikazio mailan, Gipuzkoako propagandan arduragon bezala, eta hola, hogei urte saltza horretan, baino Astigarragan nahiko sartuta ere, bai. Ni voltatu nahi dut, hori, egoera situazio politikoan zegoela ere 80 hamarkadan eta hori, zinegotzia zela, baina zipotzeak ere hor dago indarrez, ez? Datorren urtean 40 urte betetzen dituk zipotza elkarteak, eta zipotzak ere ibilbide handiak eta egina horretan, ekintzetan eta... Bai, zipotza hasiera-hasieratik oso murgilduta ondu da Astigarrako dinamika era orokorrean gainean. Gehien bat ezagutzen da pixka bat Zagordo inguruan eta mundu horretan egindako lana, baino hori aparte kriston lana egin da esparru desberdinetan, ez da. Osea, nola bat, igual sormena zen kutsu politikoa azkenian zerrikotana zalako eta dalako handikan, baina egia zen, helburu nagusia zen, algo desberdinetan lan desberdinak egitea. Bai euskera mailan, emakumeen egoeran, gazteekin atope, kultur mailan eta dena gehien bat Zagardoen mundu horretan lan asko egin da dena, eta justu 92an izan zen ere bai, kirol mailan ere bai lan asko montan bai, ekintzak oso txosberrik ere bai, eta alako ekintzan... Hori da. Eta bai, eta gero orduan 92an izan zen kaldereroen historia hori, no? Orduan, politikoki egia zen nolabait ni beti izan de gauza bat, no? Eta bueno, gaur egunean EH Bildu dago udaletxean eta dena, baina
Nentzako Astigarragan, bai kale mailan nolabait giza mugimenduan dagoen eta ofizialki udaletxean, instituzioetan eta dena, jende asko sortu da Zipotzan. Azkenian hemen egiten zen lana eskerta hori dena, gaztia juten ziren nolabait, ideia eta bere egoera personala nolabait garatzen eta dena, eta implikazioa eta nolabait militantzia hori, dedikazio ere bai, Zipotza egia zen kristonesko Borbor bat egon dela, gauzak egosten joan direla hemen, zala bakarrik kaina edo galimotxo baten bueltan, ez? Topalekua da, ikusten duzu, hau zertan nahi da, lagunduko jazu hau antolatzen, bestea egiten, orduan ikuste irudiritzen zaiguna baino gehiago dagoela azpian, ez da? Eta hori. Eta eraikuntza soziala, politiko kontesto bada ere, baino ekintzak ziren herritarra biltzeko, herritarra konektatzeko, herritarren aktivismo hori sortzeko, ez? Pixka bat, solasaldi zati hau izten juteko, Manuel, aipatzen duzun guzti hori, zure eskutan egongo bazen herritarrei pregoi bat ematea, hortan ere aditua, zer adieraziko zenieke herritarrei, zuk ikasitako, egindako ibilbidean, herriak eskainitako baliabideak? Desde luego, eta eskertzen da, benetan egoera pila bat aldatu da. Hemen egia zen, lehen aipatu egun bezala, herri mailan Astigarran eraikuntza nazionala kriston izan da. Nintzako da herri bat eredugarria dana planu horretan. Eta nun gaztiak kriston papera jokatu dute beti. Eta ni egia zen, guztu dut, belaunaldi desberdinetan gaztiak kriston papera jokatu dute eta dena. Zer gertatzen da gaur egunean? Dauzkagun bizi baldintzekin dauden talde antolatutan, dago giza mugimenduarekin, udaletxean ematen dizkigun baldintzarekin eta dena, gauza askoz erresagoa da, baina beharrak ere asko daude. Eta orduan, nire pregoia zein da, ez da gizartzen den esaldi bat jantai dena, baina da askotan esaten du, joten gara udaletxea gauza bat eskatzea eta dena, bon, eta nintzako, politikoki oso famatua da, ez dakit nun sortu zen historia hori da, eta esaten zuen bertako lehendakaria o alkatia ez dakit zertzan tipua, esaldi bat esan zuen. Bueno, pues oain demostraren azalzu, kalian behar hoi dagola. Horrekin zer esan nahi zuen, osea, pues bueno, kalia mugitzea, gaztiak behar dutela ez dakit zertai dena. Eta orduan gaztiak antolatu ez dakit zertai dena, horrekin gehitu nintzen, demostraren azalzu behar hoi dagola. Eta beharra badaude, eta orduan horrek jendia, nola izateko, lepotik hartu gabe eta dena, jendia konturatzea, behar hoi, behar eskero, hor eukio eskero, aukera daudela benetan aurrera emateko. Bai, oso zuzena da, zetik bizitako esperientzian guk ere urteen poderioz, azkenean herri mugimendua lana eginez, beharrak identifikatu ditu, beharra sortu ditu, eta gero askotan administrazioa hartu izan du hori osatzeko, ez zegoelako osatu, eta orduan gu izan gara, herri mugimenduan askotan izan gara hori, zuk esan duzun bezala, ez? Beharra hori detektatu, beharra hori asetu behar dela, ez? Kontua da, ezin garela erori, bai udalak, bai taldek antolatuko duten horren pasiobidadean, ez? Pixkat, gaur egun zuk esan dezun bezala, dirua erresago gaur ez ditugu herrifak erosi behar gauz dago esken joan behar, dirua egon badago, baina hortarako behar da motorre bat nolabait aktibatzen duna zer egin nahi dugun, ez? Eta herri bizitza hortik sortzen da, zen bestela herriko agenda betetzea ez da zaila. Baina benetan zein edu garrantzia, herritik sortzen diren ekimenak. Hurrengo larun batean, herri mailan sortuko den inauteri baskari popularra, txaranga popularra, eta hurrengo larun batean euskaldereroak, edo hurrengoan emakumeen inguruan ez dakiz zer orduan hor, baina herriak edo gazteak eta denen artean sortu behar dugu zerbait. Bestela gelditzen da administrazioen esku antolatzea dana, eta hori ere ez da kontua. Horri ditzen zaio
hegemonia, no? Hegemonia zer dan, no? Porque askotan esaten dugu, hegemonia izateko botere izan behar duzute dena. Hegemonia, eta nentzako aztiara herri oso hegemoniko da plano horretan, no? Zeratik, jendearen gogua eta dena nola baite bideratu direnean, hegemonia sortu du, no? Eta orduan, askotan botereen aldaketa eta dena plano hortan ematen dira, no? Herritara gogoakin egoten badira, gauzak egiteko eta gauzak aldatzeko eta dena. Eta eman behar zaio. Batzutan hegemonia hortatik ez da erresten. Eta batzutan herri ekimenak trabak daude. Ze hitz politak hegemonia eta herri bizitza maitek esan duen bezala, ez? Harreman. Bai. Harreman. Harreman, bai, egia. Harteman. Bai. Ze importante den horrek duen indarrak herriak egiteko. Eta herri bizitzak, azken finean, batu egiten dituke herritarrak, ez? Eta hortan ditu zaren urte zehatu beha bitza. Eskertzeko da, Manuel, egin duzun lanagatik. Eta guregatik posa handiz, eutxi horri. Manuel? Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz bai gina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan